Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, hilen artetik piztu den gure jauna goresteko, ospatzen ditugu egun pozgarri hauek. Egizu, oroigarri horietan aitortzen deguna, beti gure ekintzetan bete dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan.
abogaitzen digotik. Nikoan hartu nituen egiretuak, eta espirituz mendi handi goio batera eraman nituen, eta Jerusalem saltua erakutsi zidan. Zerutik jainkoa nagik jaisten, jainkoaren aintzat ere egin zuela. Haren bizia, ari bitxi baten antzekoa zen, kristal artizko jaspe agiaren antzekoa. Arresi haundi eta goi bat zeukan amabi atekin, eta ateetan amabi egin eta amabi zen dazitan. Israelaren hiruen izenak, sortaldean hiru ate, iparraldean hiru ate, hegoaldean hiru ate, eta sartaldean hiru ate. Hiriaren arresiak amabi oinarri zituen eta aurretan amabi zen. Bidotsaren amabi apostoluenak. Ez duenak jauretxe ikusi, jaunak jakoiko guztiunak eta bidotsa ditubete jauretxe. Hiriak ez du, ez eguzki, ez hilari behari argitan duteko. Jangoikoaren entzak argitzen du eta bidotsa du bere argiontzi. Jaunak esanak.
adiskide bat bezala ikus dezagula. Gure egilea da, gure jagoikoa da, gure maisua da, gure hartzaiona da, baina ez du guk bere aurrean mundu otako haundizkie kanalizatzen dituzten bildurrak eta elkarrak eta protokoloak eta guzti horien urkitzea nahi. Baizik eta adiskide bat bezala ikus dezagula nahi du Jesusek. Horregatik oso importantea da, eta gaurkoan aurrera pauso haundi bat egiten duzu, Maren, zure Jesusekiko adiskidetasunean. Baina komunioa, badakizue, ez da enmuga bat besterik gabe, baizik eta alde batetik enmuga da, baina aldi berean abiatzen dio. Orain, mendik aurrera, elizera etortzen zeran guztitan, komunioa hartu dezakezu, eta Jesusekin egon, berean errezatu, oso gertutik zure bihotzera daukezuna. Eta hori ez aztu sekula. Zure adiskidetasuna, Jesusekin daukezuna, gero eta haundiagoa izan dadin zure bizikuzian. Horregatik, eta honekin bukatuko dut, komunio hartzean batez ere errezat, hitz egin Jesusekin. Errezatzea, Jesusekin hitz egitea da. Ez dugu eta harri-garririk egin behar. Hasi da, bihotzetik eskerrak ematea, dituzko gauzak guztiengatik, eta berak zuregan etorri delako arkazio eskatzea, eta gero zure gauzak, kezkak, pozak, bihotzea dituzunak Jesusekin konpartitzea, berari laguntza eskatu. Beraz, zorionak eta gaizituko dugu kredoak errazatzen. Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Birjinagandik jaiozena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean intzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen atletik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko aital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santu Katolikua, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena, araigiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskadezagun pakearen alde. Benetako pakea nagusi izan dadin gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian, mundu zabalean. Beatriz, Elaunzaran eta Paulina Ansorena.
jaunak bere baitan hartu eta handik gure zuten egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Atsegin begizkizu jauna gure otoitz eta eskaintzak, zure errukiak garbi gaitzala, zure maitasunaren sakramentuak hobeto ospa dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zu jaun hori beti gorestea, baina poz handia doz Kristo gure pazkoa, hil eta eskainia izan den aldi honetan. Bere gorputza gurutzean eskainiz, beren betera ekarri ditu legez zaharreko opariak. Eta gu salbatzeko zuri bere burua eskainiz, bera eginda apaiz, aldare eta opari. Horregatik pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen.
santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio hortatik, hau nere gorputza data zuentzat eman dena. Afalondoa berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio hortatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak, bereziki, Beatriz, Elauzaran eta Paulina Ansorena. Eta hildako guztiak harritzazu zure orpegiaren argitan. Errukizak izkitu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Tobarisuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure ariskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jangoikoa guztien horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari alaikuz, beldur gabe esan ezagun. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei eta zure gogoan bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan,
jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaio zure bakea. Jangoikoaren bildotsa, ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maigabetuak. ezagun otoiz. Jainko ahal guztiduna, betiko bizirago sortu gaitzuzu Kristoren piztueran. Ugari itzazu guregan pazko sakramentuen fruituak, eta isuri gure bihotzetara janari salbagarri honen indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ondoren, gartxoa. Gartxoa, gero, dedikazio eta
hau da zuekin. Erika zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.